¿Ondo zaude? Bai. Pues sí. Orain etxetik kanpora ere bai, pixka bat, allí abajo, orain gora, bera, bueno, grabaketetan zabiltzate ez da demoraldi berriarekin. Bai, Sevillan gehiena, Donosti maitera grabatzen dugu batzutan, eta bai, laugarren demoraldia, eta bagora eta bera, literalki, bai. Arrakasta handiarekin gainera, azken bolada mintzat, telesail honekin, baina telesail honekin bakarrik ez, zuk arrakasta, Gorka, zuk arrakasta izan duzu beti. Lan eukidet ez dala, gutxi... Hori ere bada, arrakasta bat ez da? Asko da. Eta lan egitea guztoko duzun lanean, eta nire jobian, zera zufian hau da nire jobia, hori ilusua da, eta bai, zorionez, badanakin, horrekin ja, nahikoa dakat nik. Horain egingo dugu Gorkaren jobiaren, edo bere ibilbide profesionalaren, laburpen txiki bat. Unetarra da lozete. Zineman Fede Tarras, Zigelak, Pagafantas eta bar. Antzerkian, bajoterapia, sueño duna noche de verano, espazio, eta bar. Eta telebistan, Velvet, el comisario, Águila Roja, pibe cantando, eta bar. Hori bai, bere lehenetariko aktore lana, Kuenkale telesailean izan zen. Noski lan egin behar. Bai. Lehenengo agerraldia, Itxasoa desagertuen arima atalean egin zuen. Irudi hauetatik ona, 21 urte pasatu dira. Tartean zenbat proiektu. Haien artean, baia semanita. Y por el otro, el Puma de Llodio, el Plan Ibarretxe! Zai horretan asko disfrutatu genuen berarekin. Eta gaur egun garai hartako lankide gehienekin jarraitzen du jendeari ondo pasarazten Allí Abajo telesailean. Ofizioa aktore, eta bere afizioa bidaiatzea. Deskonektatzeko onena dela aipatu du askotan Gorkak. Gorka Otxoa, aktorea, psikologoa, abenturazalea eta gaur egun pilpilean dauden gaiei buruz hitz egiteko arazorik ez duena. Horrelaxe jarraitu Gorka. Haze piurak emezortzi dutekin, nioa da. Hor, emezortzi zen euskan. Bai, kalparrak, Azte kalparrak. Eta emezortzi urterekin ere pentsatzen dut inguru hortan behintzat, hasi zinela psikologia ikasten. Bai, batera, justu, zahantzan hon nintzen Madria jun artera matikoa, antzerkia ikastera, edo hemen gelditu nintzen azkena psikologia ikasten, da txaletan antzerkia ikasten baita hemen taen, hemengo antzerki eskolan. Eta batango enkaraiatik ditu ninduten, da justu irailan, hiru gauzekin hasi nintzen batera, eta horrela ditu nintzen bi urtez. Eta bai, pixka bi gauza jorratzen, da azkenean, ba, bueno, ben nago.